Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Aralarko santutegia azogutuko dugu eta hemendik aterako gara. Gaurko ibilbidea, 6 kilometroko ibilbidea, uharteraki hementxe dugu eta hemendik goiti daukagu bidezka bat, bidezka ederra. Alde batetik hemen daukagu ja Arakili ibaia, Sakanako baiaran gaude, Zamartzeko monastegia kusko dugu eta gero ja santutegian bukatuko dugu. Oraintxe bertan, Zamartzeko monastegian gaude, eta hemen dugu Mikel Garziandia, Aralarko kapellana. Alaxe da, egunon pello. Egunon. Orduan, hemen gaude, hemen eliz eder hontan, nahiko berexia gainera, ezta? Izugarri berexia, bai, hau erabat lotua dago Iruñako katedralarekin, eta ez hori bakarrik. Iruñako katedralean lan egin zuen Esteban Maixuarekin. Doneiakoen, Santiagon lan handia egin zuen, eta Iruñeko katedralean ari zela, Aralarrek izan zuen bere pasadizo bat garrantzizkoa. Izan zen Jerusalenetik etorri ziren relikia baliotsuak, gurutzearenak, eta orduan, zonalde honetan izan zen izugarrizko mugimentua, kofradia Aralarren bapatean 40.000 partaide zituen, eta erabakizu duten Iruñeko katedrala eraikitzen ari zirenek, hemen zegoen eliza bota eta altxatu zuten hau Iruñeko katedralarekin bat egiten duena, bere diseinuan, atea ere bai, eta baita ere San Miguel moldatu zuten eta barreneko kapella gero ikusiko duguna ura ere eraiki zuten. Orduan, lotura zuzena dauka, bai Iruñako katedralarekin, katedral zaharrarekin, estilo romanikoan eraiki zutenarekin, baina baita ere orduan santutegiarekin, Aralarko santutegiarekin. Bai, kontutan hartu behar da, 9. mendean, Iruñako erresuma hasieran bere ikurra bezala zen batez ere Leire eta Aralar. Horiek ziren, alde batetikan erregeak eta beste batetikan apezpikoak zituen bi gune garrantzitsuenak. Eta hori nabaritu egiten da, historian zehar egon dudan oso lotura estuarekin bai. Berez, nahiz eta oraintxe bertan gaude honako landa eremu batean, honate iritsi eta sarrera ederra dauka elizonek. Bai. Ikusten dugun sarrera eta gainera lotura zuzena daukana baita ere zaukan Iruñako katedralarekin. Bai, historia oso atzetikan heldu da, ze guk gaur egun sakana imaginatzen dugu nahiko
toki isolatua izango zela. Baina ez da hala, Aintzinaldean, erromatarren aurretiken ere auzan oso bide printzipala. Erdiaroan, Nafarroko erresumak duen bide nagusia hautzan. Eta hemen, erromatarrek utzitako arrastoa nabaritzen da, ze gero betidanik gune hau izan zen administrazio gune, eta elizarentzako baita ere monastegi hitzak erran nahi du, hemengo eremu oso bat zegoela zamartzen lotua, bildua, aintzinaldean hiri bat, baskoien hiri oso nagusia eta importantea, eta gero erdiaroan eliza baita ere bere kategoria eta garrantzia zuen. Zertatozki inguru ere nahiko simboliko da, ez da nahiko garrantzia historian zehar. Azken finean hemendik naski ere baita pasten zen, erromatarrak zaukaten nolako errepide nagusi bat, ez da, hemendik pasatzen zena. Bai, erromatarrek konkistatzen dutelarik Kantabren eta Asturen lurraldea, estrategia aldetik behar dute lotu lurralde hura galiekin, bordelekin, burdeosekin. Eta orduan, lehendabiziko mendean eraikitzen dute galtzada nagusia, 34. Militarra, eta interesatzen zaie baita ere baskoien lurraldean, eta hau da lehendabiziko baskoien hiria, ezartzen dituzte mansio batzuk, halako zerbitzuzko toki batzuk, jendeak bidaiatzen ari direnek deskansatzeko. Eta baita ere interesatzen zitzaien ekonomia aldetik, Leonen dagoen urrea, Medulas minatan, mehatzetan, urre hori pasatzen da hemendik Bordelaldera. Kalkulatzen da 1.000.000 kilo urre pasatu zirela lehendabiziko mendetik 4. Eta gero baskoientzako izan zen izugarrizko errevoluzioa. Herrixka txikitan bizi ziren mendiko gune erditan, eta sakanako baskoia jaisten dira eta bilakatzen dira hiritarrak, arazelitarrak. Eta erromatarren bidai liburuetan bertako baskoiei deitzen zaie arakelitani. Hau da, arakelin bizi direnak. Berez, gaina, hasi gara erromatarrekin, baina lehenagotik ere, hemen jendea bizi zen, eta gainera baitugu hoien aztarna pila bat, megalituak eta hemen zonalde honetan, batez ere gero Aralarren eta megalito pila bat ikusten dira. Bai, hortan oraintxe hasi da pixka bat zonalde honetan baita ere ikerketa egiten. Urte batzuk bada, jende taldea badalna baztanekoak eta lesakarrak eta ari direnak gune Burniaroko guneak, bai baskoiak, nola zeltak. Eta orduan guk ikusten dugu nola erromatarren aurretik hor izan duzan nola baiteko elkar hartu eman ona baskoiak zeltekin, ze baskoi interesatzen zitzaiena zen lurralde garbia ardiekin eta aziendakin ibiltzeko, eta zeltek berriz bilatzen zituzten mehatzaldeari ez ziren, eta behar zuten egurra sua egiteko. Eta orduan hor ikusten dugu nola izan zen garai batean, bertako jendeak kanpotarrekin nahiko ongi moldatu zena, eta gero noski, erromatarrak etortzen direnean, baskoiak eta barduloak eta sartzen dire imperioko engranajean ejerzituan. Hasieran eta bukaeran erromatarrekin oso gaizki daude, baina 600 urtez normaltasun osoz hemengo jendeak hartu zituen erromatarren nekazaritza eta hainbat bizi modu. Gero baita ere, hemen ikusten dugun eraikina, eraikin berez, zaunde eraikin erromanikoa dela, zugazkitzen da 12. mendekoa dela, baina lehenagotik ere bazegoen eliz bat, ezta? Dakigunez beste bi eliza behintzat badire hemen azpian, eta eliz horien azpian erromatarren eraikuntzak eta lehendabiziko mendeko tenploak. Azken aurreko eliza Santxo erregeak 1000. urtean eraikitzen du. Pentsatzen dugu hor izan zela, suntxiketaren bat edo garai hartan gerran zeuden musulmanekin. Eta Santxok egiten du eliza eta gero eliz hori berriz ere berreskuratzen du apezpikuak eta esan dizudan bezala, Aralarren garrantzi hartzen duenean San Miguelek eta Gurutzearen relikiak iristean, erabakitzen dute aurreko eliza txikiago zana bota, eta hau Iruñeko katedralaren antzera egindako eliz potxolo hau eraikitzea. Gainera, baita berriro errepikatu dugu, nola, nahiz eta gaur egun ez ditugun eliz hauek erabat harriak irusik edo margotu gabe, hau kontutan izan behar dugu baita bai sarrera, atea eta bai hau ziurrera erabat margotuta.
hori niri etortzen direnei gustatzen zait esatea dauzkagun pentsamoldeak batzutan direla nahiko aurreiritzi pila batekin, ez? Erdiaroa beti pelikulatan eta ikusten dugu nahiko gara iluna, tristea eta pobrea, eta hor esan behar da alderantziz izan zela. 800 eta 1300 artean, Europak klima aldaketa izugarria izan zuen, eta Euskal Herrian hori nabarmena da euriteak handiak zirela, baina eguzkia ere indartsua. Populazioa asko garatu zen, eta populazio potentea dagoen tokietan, baita ere bazegoen bizimodu altua, eta orduan elizak imaginatu behar ditugu erabat polikromiaz beteak. Bibliako eszenak, eta gero baita ere goian, zurezkoa aurrekoa zuen tetxoa, dena baita ere zeruaren izartxo batzu bezala margotuta, eta azken finean elizak izaten ziren katekesi bat. Jendeak irakurtzen eta etzekiten gehienek, eta katekesia ematen zaien irudien bitartez. Tardun, politia litzateke ikustea, hau garai hartan zan bezala. Bai, ez, izan zen beren, baina garai hortako simbologia guztiak eta sartzen zirenak noaiteruna sartu eta bazakoatzen aukera azkenean ez, baita liburu bat bezala irakustea izan zen. Orain gelditu zaigu soilik simbologia arkitektonikoa. Erromanikoak guk esaten dugun bezala zirkuloak eta laukiak ez dutela loturarik, la kuadratura del zirkulo esaten dena, baina fede kristauan, kristaubontzako Jesus da eraberean jainko eta gizon. Jainkotasuna da borobila, zirkuloa, eta gizatasuna da laukia. Eta orduan ikusten da eliza horietan, bai ate guziak, nola leihoak, nola elizaren planta, nola goian, bobeda izan balu, erromanikoak lotu egiten ditu denbora guzian zirkuloa eta laukia. Eta baita ere tenploak zeuden ekialdera begira, orientatuta, eta simbologia horre baita ere indarra handia du, ze gero ekialdean hor daude hilobiak. Eta hilobiratuak dauden guztiak daude ekialdera begira, hemen azpimarratzen den ideia da liturgia eta kultua eta bizia egin behar dela Jesusi begira, eta Jesus beti dator ekialdetik, goiza ekialdea delako, eta giza bizitza litzateke mendebaldetik ekialderuntz egiten dugun ibilbidea. Eguzkiak egiten duen bezala, ekialdetik mendebalera, kristau fedeak esaten digu goazken finean goaz eriotzatik bizitza berrira. Tardun simbologia romanikoa oso potentea da. Hortaz gaztelera zertzen da beti orientado. Orientado. Orientado ez da iparalderantz, baizik eta ekialderantz. Hoixe da. Eta aintzinaldeko mundu guztiko elizak zeuden ekialdera begira. Eta guk orain historia guzti hauek eta aipatzen dugun ez eta gainera baitare hementxe bertan badago museo bat. Bai. Bere historia badauka. Hemen bere garaian egin zenean berritze lana 2000 eta 2005 urte tartean hasi zirenean elizako zoru zarrak kentzen, azaldu zitzaizkien erromatarren oso aztarna potenteak. Eta gero iparralderuntz daukagun etxetxoa egitean ere, harren oinarriak ezartzekotan azaldu ziren baita ere eraikuntza romanoak. Orduan, garai hartan egin zen interbentzioan esaten dana, hala beharrez egin behar den lana, eta geroztik kontaktuan hartu genuen Oxford Unibertsitateko bilbotar bat, Fran, Baile eta Arazaga, eta Franek 7 urtez zamartzen egin ditu indusketa lan oso potenteak. Batez ere interesatzen zitzaigun Euskal Herriari buruz ez dakigu ia deus 9. mendetik 8. mendera arte. Eta hemen ginekien jendea bizi izan dudala garai horretan, eta badezpadan egin genituen kanpaina batzuk, eta uste genuena baino gehiago azaldu zaigu, oso pieza politiak. Orduan aukera dago ez da, museo ikusteko? Nola ez. Goazen. Goazen, ba?
berriro hemen ikusten gara, oraintxe bertan gaude, Aralarko San Miguel santutegian gaude. Eta, bueno, ja, sarrera berriz ikusten dugu nahiko erekin berezia dela. Bai, izugarri arraroa. Ze hemen dauden hainbat eta hainbat ezaugarri oso aintzinaldekoak dire. Adibidez, San Miguelen zuetzera sartzen zuzenean elizan, baizik eta hor badago beste nabe bat, hegoalde iparralde zentzua duena. Eta horrek esaten digu hau oso aintzinekoa dela, zeolako ere ikuntzak direnean, horrek esan nahi du garai hartako euskaldunen populazioa ez zala erabat kristautua izanen. Eta horrek eramaten gaitu oso atzera. Eta gero ere ikuntzan baita ere, jendeak uste izaten du hemengo kapilatxoa San Miguelena izango zela lehendabizi egindakoa eta gero bestea ondorengoa, edo beste batzu baita ere pentsatzen dute oso berri egia dela, baino ez, 12. mendekoa da, eta Zamartze ikusi dugun bezala kapitelak eta dire Estebanen eskolakoak, Iruñeko katedralarekin lotura daukana. Eta kokapena, arras berezia baita ere, hemen gaude, holako mendi tontor batean, hemen ditugun ikuspegiak, nahiz eta gaur tamalez baitugu laino batzuk eta, baina berez ikusten dugu bai Arakileko edo Sakanako baiara osoa, pasalekua, pasaleku naturala, eta zergatik ez, holako kokapena ere? Hor, Arakilitzak uste du badaukala zer ikusirik. Ze latinez, Arakaeli erran nahi du zeruko aldarea. Eta pentsatzen dugu hau izan erromatarrek gune hau aukeratu zutela, ze hemendik kontrolatzen da Iruña eta Gasteizko lautada. Oso leku estrategikoa. Eta orduan pentsatzekoa da hemen eraikinen bat jarriko zutela, eta baita ere, ja Iruñeko erresumak aspaldidanik hemen zeukan leku oso garrantzizkoa, ze San Migueli dedikatu zion toki nolabait sakratu hau, ze Elizaren lehendabiziko mendetan San Miguel zan Kristau elkarteari laguntzen ziona. Eta horrek ekartzen du Iruñako erresuma eta gero Nafarroko erresumak eta Euskal Herri guztiak hartu zuela San Miguel bere babesle bezala. Bai ez, daukagu alde batetik bai zer nolako garrantzia daukan San Miguel kasu honetan gaina bai Nafarroko historian, gaina berez erranduzun bezala Euskal Herriko babesle bezala, eta gainera hemen lotzen dira historia, lotzen da baita ere koindari ezberdinekin, erlijioarekin, daukagu olako aberastasun ikaragarri handia hemen leku hontan, hemen kokapen hontan. Bai, hau parekatu dezakegu Italiako Gargano mendiarekin, San Michele, eta baita ere Ipar Frantzian Bretoien lurraldean San Michelekin. Haiek ere santutegi haiek lotuak herrialde haiek kristautzearekin. Eta kasu honetan guk kondaira, leyenda Teodosiorenak, leyenda zarguziek bezala badituzte hainbat eta hainbat kapa edo geruza. Hor, aintzinaldean San Miguel kristauen babeslea zan, eta Sakanako hainbat tokietan hori garbi ikusten da, etxarrieran nazen hor badaukagu Jondone Mikele, ermita zaharra, eta harrek ere lotura izanen zuen kristautasunaren edakuntzarekin. Gero, San Miguelen irudia beti izan du da babesleaz, Biblian, azaltzen zaigu Apokalipsi liburuan, deabruarekin borrokan. Eta jendeak, etsaiak eta etortzen zirelarik, bisigodoak, nola musulmanak, eta hau bilakatu zen nolabait Nafarren nortasunaren ikurra bezala. Euskal Herriarekin lotuta baita ere esan behar da, nahiz eta 1200 urtean Gaztelara Gipuzkoa pasatu, Gipuzkoarrak elizaz izan ziren beti Iruñeko diozesikoak. Orduan oso kuriosoa zen alde batetik, politiko aldetik ezberdinak zirela, baino elizaren aldetik Gipuzkoarrak Nafar jarraitu zutela izaten. Eta horrek baita ere esplikatzen du egun Gipuzkoarrek daukaten debozioa, ze beraiena izan du da santutegi hau zentzu horretan Iruñeko elizbarrutikoa. Gainera baita, bere egunean, Navarro Biosladak idatzi zuen Amaia, Euskaldunak 8. mendean, garai hortan izan zen bestseller ikaragarria, gaur egun
izanen zuen izen hori ez, bestseller. Bai. Eta hor bai bildu zituen hainbat koindari, hainbat historia, bai egia da ikuspegi romantiko batekin, baina azken finean hor biltzen ditu hemen bertako koindari batzuk. Horien artean adibidez Goñiko Teodosioren koindaria edo historia, eta gainera hemen ere ikusten ditugu adibidez beren kateak eta guzti. Bai, sentido horretan esan dezakegu. Hor, santutegiaren sarreran hor komiki bat daukagu, umentzako egina, ze nik adibidez txikitan historia hori nire amoinaren gandik entzuna daukat, eta aitak ere kontatzen zigun Teodosioren historia. Eta orduan esan daiteke, baietz alde batetikan, templo horiek eraikitzerakoan hor norbait behar dela fundatzaile bezala, eta zentzu horretan Teodosioren historiak gogoratzen digu borroka garaiaiek, Bizigodoen aurkako azken gudak, 704an dago historia hori kokatua, kondaira. Baina gero baita ere, batzuk pentsa dezakegu hemen dauden kateek badukatela lotura Nafarroko historiarekin, ze hor Santxo Zazpigarrenak, Navas de Tolosa gerratean, ekarriko zituela kateak eskerrerako edo exboto bezala. Eta orduan pentsatzen dugu hemen nahazten direla alde batetikan fedearen tradizioa, santutegi honen hasierako tradizioa, eta geroztik Erdi Aroan egin diren koindaraira horiek. Ze jendeak behar zuen esplikazio bat nolatan olako mendi altuan, alako eliz handia behar zuen hemen arrazoiren bat egon. Eta arrazoi historikoak ez badaki jendeak nolabait ateratzen du historia bat, eta historia horrek, esan behar da baita ere kate horiek izan dutela debozio handia, ze Nafarroko eta Aragoiko Pedro erregeak etorri zenean, hemengo gurutzen errelikiak iritsi zirelarik, 1110ean edo hor inguru horretan, Zamartzetik bi zaku are hartu zituen Bizkarrean Pedro erregeak, gaixotasun bat zuelako, San Migueleri boto bat egin zion, eta gaixotasun horretatik sendatua gelditu zenez, arrezkeroztik Nafarroko erregeek asko lagundu zioten santutegi honi. Eta orain dela gutxi arte, oraindik Sakanako eta Larraungo hainbat herrietatik, umeren batek gaixotasun bat balin bazeukan edo arazoren batekin jaio bazan, aitek 9 egunez igotzen zituzten umeak Bizkarrean, eta eskatzen zioten San Migueli zeruko laguntza eta sendatzea. Eta holako historia pila bat dauzkago. Bai, ez dago beste ohitura bat naski, kateak ere 3 buelta manta inguruan ere pixkat edo sorte honak hartzen duela edo. Bai, garai batean Bizkarrarekin jendea lanean aritzen zen eta askotan ondatuta lan gehiegikin. Eta orduan kate horiek ere bazeukaten fama handia. Nire ustez hor fede apur bat behar da, ez da soilik kateak soinean pasatzea, baina 3 alditan kateak Bizkarretik pasatzean guri ematen digu beste idea bat. Guk pensatzen dugu 1100 urtean kapila hau egiten dutelarik barrenean daude gurutzearen relikiak. Garai hartan kofradiak ditu 40.000 kofrade. Eta hemen zegoen izugarrizko arazoa jendei gehiegi zegoelako. Eta orduan, nabeak itxi zituzten burnizko ateekin, eta orduan egiten zuten nolabait hemen trafikoa kontrolatu, eta guk uste dugu kapila honi ematen ziola jendeak 3 buelta. Eta 3 itzulera eman ondoren, sartzen ziren ate honetatik, bestetik atera eta handik atera. Eta orduan horrek emanen zion santutegiari baita ere bere logikotasuna bestela, ez daukazu zergatik hemen hainbeste ate, zergatik kapila honek 2 ate, eta hori bakarrik esplikatzen da beti jendetza zegoelako sar eta ateratzen. Bai, orduan, girola antzeko zerbait ere ez da, erromesak eta baita emateko hemen inguruan. Eta kapila hau garbi dago nola relikia zuen, relikiari jendeak otoitzean ematen zizkion 3 buelta. Eta gero, kateena etortzen danean, jendeak zer egiten du, berriz ere jarraitzen du ohitura horrekin 3 buelta emateko soinean. Baina bere iturria uste dut hortik datorrela. Eta zeben gaina baitugu altxor ezberdinak, alde batetik bai kateak, baina gero noski relikia. Relikia berez gaur egun naski dago, orduan San Miguel irudiaren barruan. Hor izaten dugu hor beti kopia bat, ez gera usartzen hor benetako San Miguelen irudia hor izaten, baina San Miguelen barrenean 1756an
Erratzuko obispoa zen Juan Lorenzo Irigoyenek, Bai. debozio handia zuena San Migeli, harrek idea bat izan zuen ederra. Marfilezko kutxan izan beharrean erlikiak, orgo sagrarioan barrenean, erabaki zuen gurutzean, San Migelen gurutzean sartzea relikia horiek. Eta hori babesteko, egin zion soineko bat, zilarrezkoa eta urrezkoa, guk denok ezagutzen duguna, eta guretzako altxor nagusia hori litzateke. San Migelen irudia, baina gero badaude beste altxorrak. Kutxa bera, altxorra bat da, berez. Altxorra da, eta gero esmaltezko daukagun retabloa. Eta orain oso gara interesantea da, zientzia aldetik egin diogu ikasketa eta estudio zientifiko oso serioa gurutzeari, San Migelen irudiari. Barcelonako teknikari bat eta artean oso jaioa den emakume bat ari da 3 urtetako lan egiten esmalteekin, eta Madrileko Konplutenseko beste maisu bat ari da, unibertsitaria batek ari da baita ere marfilezko kutxari buruzko estudioa egiten. Eta gero, Osforreko eta jende horiek ari dire kanpoan indusketak egiten. Orduan, uste du nik 2 urtetan San Migelegia izanen duela hainbat datu jendeari emateko, eta Nafarroko gobernuarekin hizketan ari gera baita ere guzi horiek publikatu ahal izateko eta jendeek denek ezagutu dezaten hemen zer daukagun, ez? Gainera, orain dela gutxi San Migel egon da Nafarroan zehar, herriz herri. Bai, 320 herri izaten. 320 herri, eta hori urtero. Urtero. Eta gainera urten nola berritu egin dugun irudia, eta irudiak hartu duen pixu gehiago, guretzako orain neketsuagoa da, Bai. 6 kilotik gora pixatzen duen aingeruak, milaka eta milaka musu ematea jendeari, guretzako iaia entrenamentu bat behar dugu. Bai, ez gaina hainbalekuetan ere agurra egiten dute, gurutzarekin, eta orduan ere badauka hori ez. Azkenean, beste zentzu hori ez, ez dela bakarrik nolabait ere hemengo irudi bat, baizik eta gainera dela azken finean Euskal Herriko babeslea, eta gainera kasu honetan gainera Nafarroko herri guztiak ezagutzen dituela. Bai, iparra eta mendebaldeko kuadrante guzti hori, eta gero joaten da beste toki batzutara, Horregara, Lizarra, Tafalla, La Olivara, Larragara, Berbinzana, horiek dira azken puntuak iristen dena. Esan diteke, intzina-intzinako Iruñako erresuma, tradizio aldetikan. Bidai honen jatorria da, 1127an Iruñeko katedrala konsagratzen delarik, joaten da San Migelen irudia Iruñara. Eta nola Iruñan badauden San Migeleko kofrade gaixoak, eta ezin duten santutegira etorri, San Migelek egiten du urtero Pazko 2. astean bisita Iruñara. 9 urte daramazkigu harat joaten. Eta gero 19. mendean desamortizazioarekin santutegiak galdu zituenean basoak eta mendiak, eta bere dirutza sartzen zen aziendetatik eta larreetatik, orduan santutegiko apezek erabaki zuten jendeari laguntza eskatzea. Eta orduan izan beharrean soilik bisita Iruñara edo oso gauza extraordinario bat behar balin bazan, azten da hori 1840an edo, azten da pixkanaka bisita hori, eta gero eta herri gehiago eskatzen dute San Migelen presentzia, eta gaur egun santutegia existitzen da neurri handi batean urte horietan jendeak limosna eman diolako. Ze, claro, imagina ezazue santutegia 1250 metrotan dagola, eta hemengo mantenimentua ikaragarri karestia dela. Ez da berdina, eliza hau, bailaran egotea edo goian. Edo menditutor batean. Eta orduan guri dagokigu, hau zaintzea eta beti gaude konpontzen, moldatzen. Gainera badago hemen beste altxor bat, dela aldarean dagoen Erdi Aroko erretaula. Bai. Eta hor esan dezakegu, uste genuen ona zela, baina orain ikasten eta estudiatzen ari garelarik, konturatzen gara ustez baino hobea dela. Hau da, lehen pentsatzen zen Limonseko Frantziako eskolakoa zela, baina orain ikusten dugu metalaren tratamentua eta esmaltearena izugarri onak direla. Eta hori hipotesia litzateke agian Kordoban bizi diren kristauak, artista kristauak, menperatzen dutenak arte bizantinoa, eta baita ere musulmanen adornuak eta egiteko modua. Eta hor badugu susmoa hor izango litzatekela artista talde bat etortzen direla Iruñara,
susmo hori badauka baita ere lotura bat, hor badago Iruñondoan herri bat Kordobila izena duena. Eta uste dugu artista kordobes horiek 12. mendean etortzen direla Iruñeko katedralean lan egiteko, eta horiek direla kutxau aldarea egin dutenak. Hori da uste duguna, urte pare batean jakinen dugu, baina gauzak badirudi hortik datoaz zela. Bai, tamalez, orain dela 40 urte edo ez? Bai, 79an. 79an, Erik el Belga, tamalez neko pertsona informatua dena, ez bakarrik hemen Alarren, baizik eta baita Pirinio osoan eta estatu guztian aski. Bai, Palentzian eta hainbat eta hainbat. Herri txikiak ziren tokitan eta aintzinean eliz oso potenteak zituztenak, honek ustu egin zituen. Milaka eta milaka herri. Orduan hemen santutegiak galera handia izan zuen, ze orain ikusten dugun retabloa garai hartan kolorea zuen. Ze harri bakoitzak atzean zeukan larru pintatu margotu bat. Eta horrek ematen zion izugarrizko ñabardura, ez? Eta guzti hori galdu egin da, lapurretakin, oraindik oso ederra da, noski, baina bai, izan zuen kalte handia. Ederra da, bai, artistikoki, loko materialak eta nola landu dagoen eta hor ikusten ditugun irudiak, eta gero baita zer nolako simbologiak eta erdi aroko simbologia guztiek, ia gehienak hor biltzen dira, ez da hor tetramorfoak, apostoloak, erregeak eta guzti. Bai, hor, erdian dagoena da Iruñeko katedraleko Ama Virgine, Santa Maria la Real, baina gero gauza oso kuriosoak ere badaude. Badaude hor errege bat eta San Josek daukate Inglaterrako erregeen kapa, Plantagenet modukoa. Orduan, ez dakit, batzuk diote hori litzatekela baita ere Akitaniako Leonor printzesak egingo zion oparia katedralari, hor ikasi beharra dago, estudiatu beharra dago, baina bai hor 12. mendea, eta esan dezakegu romaniko mailan esan diteke dela ja el romaniko internacional. Europan hau izango litzateke esmalterian pieza nagusia. Bai, hemen Nafarroan sorta daukagu, bai daukagu bai aldare hau, eta gero baita ere horregako deitzen dutena ez, ajedrezeko, naiz eta hori erlikario bat izan. Eta, orduan, gero baita ere, galitu nizuna berze nolako ekitaldiak eta antolatzen diren hemen santutegian, ze gauzak ikusi dugu bai sarreran badagola baita olako aterpe bat, baita ere ikusten dira parkalekuak, hori beti izaten da seinale, nolabait ere jende pile bat unat etortzen dela, ez da? Bai, eta gero jarri dugu, adaptatu ditugu sarrera guztiak, jendea ezindua datorrenak, edozein persona sar daiteela santutegian problemarik gabe. Aurreko urtean, Nafarroko gobernuak inizketan esan ziguten komenigarria zela baita ere zenbatzea kopurua, zenbat jende etortzen da honutza. Ze askotan administrazioari eskatzen diogu laguntza, baina administrazioak behar du froga bat hemen benetan jendea badabilela. Orduan aurreko urtean, sakanako komunitateak eta aurten plazaolak jarriko dute teknikari bat, informazio gune batekin, eta adibidez aurreko urtean eskatu zuten informazioa persona eta taldeak izan ziren 3 hilabetetan 4.700 talde edo pertsonek eskatu zuten informazioa. Eta horrek, ematen digu kopuru bat oso potentea. Aurten adibidez eskatu digute badago hor organizazio bat, dana eliza persegituen alde lan egiten duenak, eta esan digute hemen udan jarri dezakeuken esposizio bat. Eta aurten ere, nobedadea izanen da, hemen pareta horietan egongo direla argazki batzuk, batez ere Irakeko kristauen egoera eta erakusteko. Gero saiatzen gara baita ere hor urri aldean koruak eta egiten dute mezan eta bezperak kantatu. Eta, baina hor gauza da San Miguel dagoela bizirik eta hainbat jendeia etortzen dela. Hasi dire pixkanaka garai bateko erromesek, peregrinoek ere Santiago aldera bide zarra. Hasi da pixkanaka sakanan mugitzen eta orduan gero eta talde gehiago heldu dire edo zuzenean San Miguelera peregrinazio bezala edo Santiago bideko etapa bat bezala egiten. Orduan, biziri dago.
Erran bezala gainera, hemen lekuntan gainera lotzen dira hainbat kontu, ezta? Alde batetik, noski, santutegia, historia, kondariak, hemen bertako ondare naturala baita ere, azken finean Aralar baita ere babesgune naturala da, hemengo janak, hemengo bagadiak, hemengo megalituak, hemengo paisaiak, azken finean hoitxe ez. Oso kompletua da. Hoitxe, arras kompletua da. Bai, eta hortan ikusten dugu, bai estatuko jendea nola Europatik, gero eta jende gehiago datorren. Informazioa bada, eta pixkanaka bada, guk ez genuke nahi turismo masifikatu bat, baina naturazko turismoa eta turismo gastronomikoa eta kulturala eta gero espiritualitateak bilakatzen dute oso gune interesantea. Mila esker, ja hondiz ikasi dugu egierran, eta orduan, azkeneko kontua izanen zen, hoitxe ez, jendea gonbidatzea, nahi badute ezagutu hemengo leku zoragarri hau. Nola ez, hau beti urtean zehar irekia dago, eta saiatzen gera ahalik eta hobekien jendeari laguntzen. Gero hor, zuk esan duzun bezala, hor aterpea bada, batez ere neguan estimatzen du jendeak hor beti sua dagolako, baina gero jendeak badakigu gaur egun ekonomia aldetik arazoak direla, familiak izaten dire, bokata batekin etortzen direnak, eta orduan santutegia saiatzen da zerbitzu bat emanez. Gero aparte badukagu hor taberna eta jatetxea, baina edozein persona diruarengatik ez dadila izan ezin dela honuntz etorri. Hemen dena libre da eta irekia dago. Eta denak ongi etorriak. Hoi da. Mila esker. Oso esker. Eta Aralarko santutegia ikusi ondoren, San Miguel santutegia ikusi ondoren, baita ere inguruko paisaiak eta basoak ikusita ondoren, hemen bukatzen dugu gure saioa, hemen daukagu Albiako trikuharria. Trikuharria berez hau zen pertsonak hilta ondoren hemen sartzen zituzten, orain dela 3.000–4.000 urte. Gainera, baita trikuharriak dauka oso tradizio luzea euskal mitologian, bai aurkitzen ditugu beste izen batzuekin adibidez, mairuharriak, gentilarriak, beti ere euskal mitologiarekin lotura daukaten pertsonaiekin, baita olentzero ere, azken finean, badirudi gentilak, kusi zuzenean izar bat, non eta Jesus sortu zela eta konturatu zirenean, denak sartu ziren horrelako trikuharrietan eta errantzuten beren garaia erabat bukatuta zegoela. Berez, trikuharriak dira horrelako kutxa batzuk, harriz egindako gelatxo bat, eta harri handi bat jartzen zen hauen gainean. Baita gero, inguruan, harri txikiak eta lurra, berez hau izanen zen olako menditxo bat, erabat estalita zegoena. Hementxe, Albiako trikuharriaren inguruan, hemen bukatzen dugu orduan gaurko saioa. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.